Ongi etorria danai, egun on, denoi, mila esker eta zorionak eman duzuen erantzun honegatik. Ia urtero bihurtzen nahi da erantzun ederra. Duela ja 10 bat urte ikusi genuen jendeak udako topaketetan eskaintzen gendunean, jendeak esaten zuela, gu lana dakau, ezin dugu goizetikan joan, eta esan genduen, beste aukera bat, eta aztertu genduen beste aukera bat izan zen udazkenetan, larun batetan, lanen ari zirenentzat halako irteera bat ez. Eta lehenen urtetik hasi izan jende ondo erantzuten, eta esan behar da, hezkuntzan erantzun ederrena eta handiena eta formaziorako kezka handiena justo haurreskuntzakok agertzen duzuela. Eta ez da esateko gauza bat, askotan esaten dugu, guk horrela sentitzen dugulako. Hain praktika oso nabarmena eduki dugu, El Martinet ekarriko dugu 21, azaroan 21, eta 3 zatitan, larun baten 3 zatitan banatu ditugu. Haurreskuntzako 4-6 urte, gero 7-8 eta 10-11-12. 3 zatitan lan egiteko adin tarte horietako. Baina haurreskuntzakoa betia dauia, eta lehen hezkuntzako 2 zati horiek kosta egiten nahi da. Baina beteko da, badakigu beteko dela, baina ikusten da, erantzuna, haurreskuntzakoen erantzuna, beti. Ni uste dut hor badagoela, zoi bizi duzuela oso gertutik, eta ziketako behar hori, gogo hori, entusiasmo hori, ilusio hori, eta guraso egin asko zuen harremanak, inguruekin, ikusten duzu zelan egiten duzuen, eta poliki hori nizu dut, transmititzen nahi dela, kostatuko da dexente oraindik, mio gizartera. Gizartera, bai gurasoen bidez, bai gero eta prestigio handiago, gero eta garrantzia handiago ematea, lehenengo urteetako formazioa, lehenengo heziketa hasiera batez ere, badaukan garrantzia, hor nola zimenduak ondo jartzen badian, ze garrantzia daukan bizi osoako, eta horren jabe egiten izatela poliki. Batzui aspaldi intzate jabe, badakite, zate kostiente, eta beste batzu, haide, eta jabeago egiten. Mi hori, denon artean, behar dugu gizartean, zabaltzen. Eta ez da egit, askotan, askogun arratioak eta alako gauzak, nola gainditu barrian, egoerak eta situazio asko hobeagon lan egitea, eta hortako garrantzia, prestigio sozial bat, lortu behar da maila horretan. Eta nizu denon lana dela hori, poliki gizarte osoan hori zabaltzen joateko. Hori esan da, eta zorion dut ondoren, karpeta banatu zaizue, karpetan jarri ditugu material batzuk, Mirtaren eta Xabierren bi elkarrizketa, eskose horri batzuk, agian gutxi dira, apunte asko hartu nahiko dituzue, horri gehiago badut kanpoan, gero atzeren hartzeko, eta baita ere, egitarragoa. Eta horrekin batera, gure, ez da egit, pizka garra egiten zaigu, halako erantzuna ematen duzue, jardunaldietan, udako topaketetan, urtean zehar antolatzen ditugun gauzak, eta gero, jende kostatzen zaiola pilo bat, matrikulatzea, o harpidetzea, ez? Eta ikusten dugu, matrikulatzea ez, harpidetzea. Ez, esaten dugu, jolin, jendea ia herri presion dauka, jardunaldietan, herri presion, udako topaketetan, urtean zehar, materiala erosteko orduan, berapena. Beti di errestasunak eta jende kostatzen zaiola. Eta guretzako babesa handiena hoxe da. Gu diru laguntzatik jasotzen dugu justu. Orduan gure babesa handiena eta beti azkeneko urte hauetan izan da beti jendearen harpidetza. Eta gero jardunaldik eta alako gauzak eta ditugu gauza hauek. Gero material bat edukigu baita ere kanpoan, atzo Mirtak ekarri zituen ja material batzu, liburu batzuk, horre hongo dira, beste eskola bateko gero jarri dute beste material bat, horre hongo dela material bat, nahi duzue hori. Eta gero amaitzeko, egitarragoa, dala, oain hasikoa 9 honetan lehenengo hitzaldikin, 10:30 gutxi gora bera atsedena, ordu erdiko atsedena goien kafea okiko dugu denontzat, orduan gure artean komentatzeko gauzak eta hola, gero 11:00, ordu erdiko tarte hori pasata gero, sartuko gara, ordu batak arte Mirtak itzingo du, demora baldin badago galdera egiteko ingo die, bestela ordu batetan bukatuko da, eta gero ordu batetatik ordu bik arte, egongo die Xabier Tapia eta Mirta Txokeler,
zuekin, hemen, nahi zuen galdera egiteko, zuen interbentzioak, ordubeteko solasaldia. Gero arratzaldean tarte bat da, 2 orduko tarte bat, 4 arte, pasatu genizuen nola goien badagon aukera bazkaltzeko eta dana, ez? Aularian dala. Eta ero 4etan hasiko gea, eta egongo dira Teresa Godal eta Alfredo Oyuelos dokumentalo botako dute, horren autonomia gainean, eta ero solasaldia. Ez? Orduan, izango da, gure asmoa da, 6etan, 6:30 amaitzea, 6:30 jarriko dugu tope bezala, orduan ematen duna. Goizean ere, ordu bitan, hori bai guztuko dugula. Bueno, hoxe da gaurko panorama, eta egun ederra pasatzea besterik ez dugu nahi, eta berba, denon artean, egun ederra. Atzo, Bilbon oso ondo joan zan, jendeak parte hartu zuen, ordu bitan bukatu genduen oso ondo, eta jendea, ez dut, balorazio oso nahi zala. Mila esker guztiatik, eta bain utziko zaituzte hemen, Kontxi Aizarna, eta Xabier Tapiarekin, Kontxik aurkeztuko du ikasi nizenean, Xabier bea. Egun hona izan. Martxan dago, ez da? Martxan dago. Bueno, nik ere egun hon eta ongi etorria denoi. Bai, funtzioan entzuten da? Bai. Bueno, aurraren autonomia izenburupean antolatu dugun jardunaldi honekin hasteko, Xabier Tapiak emango digu lehenengo hitzaldia, psikologo klinikoa da bera. Gauza asko esan daitezke berataz, baina, bueno, zertzela da pare bat besterik ez ditut emango, ez da? Xabierrek Parisen ikasi zuen psikologia, eta psikomotrizitatearen arlora bideratu zuen bere jardun profesionala. 80ko hamarkadan, Debagoienan sortu zen talde psikopedagogikoan parte hartu zuen, eta talde horren jarduna Antzuolako eskola proiektuan gauzatu zen, nolabait. Ondo? Bai? Bueno, handik urte batzutara, psikologia klinikora bideratu zuen bere lana, eta 0tik 18 urte bitarteko haur eta gazteekin lan egin du. Egun, unibertsitate mailako hainbat ikasketetan ere irakasle dabil, eta hortik aurrera ezer gutxi esango dut. Naiz da asko egon. Izenburua argia eta oso iradokitzailea jarri dio bere hitzaldiari. Autonomia, helburu, menpekotasuna abiapuntu. Gogoa eragile. Iradokitzailea benetan, Xabier. Eta seguruenik mamitxo izango da zure jarduna, eta gure aurkezpenak alik eta motxenak egitearren, bertan utziko dut zure aurkezpena. Beraz, nahi dezunean. Eskerrik asko, Kontxi. Bueno, egun on guztioi, eta behon daizuela, gaurko egun sentiak bestetarako gonbidatzen zuen, ez soto honetan sartzeak, eta aste osoan lanean eta gero larun bat osoa formazio hori ematea benetan behon daizuela. Bigarrenik eskerrak eman beharra nago berriro ere, atzo eman izkizuen antolatzaileoi, entzuten alda? Bai? Atzo Bilbon egon ginen, eta gaur berriro eskerrak emateak, irudi lezake errepikatzeak halako lausengaz edo ari naizela, baina badakizute eskerrak zintzoak eta benetakoa direla. Egitan suertatzen da atzo lepo zegoen aretoa, gaur lepo dago aretoa. Dakidanez agian beste hainbeste edo kanpoan geratu da, zerrendatan sartu ezinean. Benetan harrigarria egite zait, itxaropengarria, eta gero ia hunkigarria da, holako formazio gozea ukitzea, ez da ohikoa, eta nik uste benetan azpimarratzekoa dela. Eta heldunak ion lanari,
gordin xamarra ingo dut, irakurri ingo dut, baino atzoko ikusita gero lasaixa nago, ze gero mirtak gosari gordina eukiko dezute, baino gero amaiketako askoz ere txehetuago emango dizue mirtak, askoz ere ez dakipa ikusgarriagoa, argazkiak, bideoak eta horrekin lasaitxeago gehatzen naiz. Ez, adibide pila bat emango dizue, ikusten da bere gertuko lana gertutik ezagutzen duela, nik agian teoriko xeago jardungo naiz, baina mesedegarria izango delakoan. Omen ziren, 3 txerrikume, koskortu xamarrak itxuraz, bai behintzat, bai, konturatu gabe, zehatu bai. Bai behintzat bere buruaz baliatzeko aina, eta hala, egun batean, amak musu bat eman, bere burua ondo zaintzeko erregutu, eta gure esan eta gero basora abiatu omen ziren. Han, basoaren erdian, argigune zabal bat topatu eta bertan geratzea erabaki omen zuten. Handi gerokoak ezagunak dira. Ipuinaren lezio moralaz aparte 3 gogoeta. Bat, kiderik autonomoenaren ezaugarriak ez dira nolanahikoak ipuin honetan. Heldua, nortasun handikoa, langilea, soseu handikoa, irmoa, eskuzabala, buruargia, eraginkorra. Autonomo izate honetan nortasuna osoa dago jokoan ipuinaren arabera behintzat. 2, agian ez bide dain erreza autonomo izatea ipuinaren estatistikaren arabera behintzat. Eta gaur egun ez goaz inora estatistikari gabe. Neuk ere neure egin ditut, luzeak eta emaitzak ona hemen. 3 bat baino ez, 33,3 baino etzen autonomo bilakatu. Hezitzaileak gurasoak kasu honetan okertzeuden. 3 semetatik bat bakarrik izan zen gai, beste biak, beste bolada batean behintzat, anaia zaharrenaren menpe jarraitu behar izan zuten. Ezin izan altzuten, ez altziren gauza, goizegi altzan beraientzat. Usteak uste, nahiak nahi eta balioa balio, autonomo izatea ez dirudi hain erreza. Eta ipuinaren arabera behintzat, gutxiengo batek baino ez du lortzen. 3, hala ere, pertsonairik interesgarrienak, 2 txikienak direlakoan nago. Autonomo izatea lortzen ez dutenak hain zuzen ere, futbolean bankilokoak eta eskolan gaizki dabiltzanak bezalaxe, iruditzen zaizkit interesgarrienak. Autonomia hitza bolo-bolo dabil gure artean eta pedagogia eta hezkuntza arloan ere izpide dugu sarritan, sarriegi aukeran. Pedagogia eta hezkuntza arloetan itzala handiko hitza dugu autonomia, oso goraipatua, ondo ikusia, distira handikoa, baina beste hainbat konzeptu bezalaxe, balioak, baloreak, asturak, errepikatzeren poderioz, edukiez jantzi beharrean gastatzen, usten eta topiko huts bihurtzen ari ote den susmoa dut. Umei dagokionez, eskolak eta gizarteak bat egiten dute autonomia balioaren garrantziaz jarduterakoan. Saia gaitezen gertuagotik eta umeen ikuspegitik autonomiaren tripak barrutik ikusten. Askar autonomiaren etimologia eta definizioa. Autos, norberak. Nomos, arauak, legeak. Ia, kalidadea, jarduera, autonomia. Norberaren arauen araberako jarduera. Etimologiari erreparatzen badiogu, autonomiaren muina ez da portaera, araua edo legea baizik, norberarena barneratutakoa psikikoa. Etimologikoki ez bide da garrantzitsuena era autonomoan jokatzea, bai ordea barne askatasuna eta autonomia, gero portaera bihurtuko dena ala ez. Definizioari dagokionez ordea, pedagogiako testuetan sarrien topatu dudan definizio honako hau da. Umeek egin beharrekoak berak bakarrik egiteko gaitasuna, laguntzari gabe.
gauzak norberak bakarrik egiteko gaitasunari esaten zaio autonomo izatea. Garrantzia barne askatasunari baino portaerari ematen zaiola. Ildo beretik, landu beharreko arlo eta trebetasun zerrenda luzeak nonai azaltzen dira. Autonomi fisikoa, kognitiboa, personala, emozionala. Eta arlo bakoitzari, azpi arloare luzeago darraio, lantzeko teknikak ere zehazten direlarik. Arlo pertsonalean eta adinaren arabera adibidez, bakarri jantzi, erantzi, kremailerak igo, jetxi, botoia lotu, askatu, jantzi batzuk tolestatu, motxilatik gauzak atera, sartu, eta holako zerrenda luze bat, non autonomia gauzatuko litzateke. Autonomia bakarrik egiteko definizio honetan. Teknikari dagokionean, portaera hauek finkatzeko hainbat eta hainbat teknika aipatzen dira, batez ere, errepikapena. Errepikatzearen poderioz, nola ere bait, ohitura hauek sustraituko balira. Autonomia zer ez den, nire ustetan adin hauetan, zer ez den. Printzipioz autonomia ez da ikasketa bat. Ez hori bakarri behintzat, edo ez hori nagusiki. Autonomia ez da ez ikasten, ez irakasten, gaur egun hitz horiek ohikoan erabiltzen diren moduan behintzat. Autonomia ez da kanpotik irakasten den zerbait. Etimologiak eta definizioa dioten bezala, barne prozesu bat ez ere, harremanetan oinarritutako prozesu psikiko bat, non inguruneak noski ezinbesteko zer ikusi handia eta delikatua duen. Autonomia ikasketa ez bada, are gutxiago entrenamentua, edo hiztegiek sinonimotzat dituzten amaestramendua, adiestramentua, edo ejerzizioa, edo ariketa. Hoiek ez badira, astura, ohitura agian, habito bat, Arluxetek, hala dio bere definiziotan, astura psikologian automatikoki egiten den jarduera edo ekintza. Erreakzio ikasia da, baina berezkoa dela irudi dezake, eta beste nubaiten topatuta ez du arrazoiketarik eskatzen habitoak, asturak. Beste hainbat definiziotan, asturak eta ohiturak nola ikasten diren ere azaltzen da. Behinetara berriro errepikaraziz bereganatzen dira. Egia esan buru neke handirik ez, astura bereganatzeko, baina orduan zertarako psikea eta garuna. Gaur egun astura kontzeptua oso zabalduta onartuta dago gizartean. Portaeraren errepikatzeari ematen zaio garrantzia eta alde horretatik ez dut uste entrenamentu edo adiestramentutik oso urrun dabilen kontzeptua denik. Zer ez den azaldu eta gero, saiatu nadin nire ustez autonomia zer den azaltzen. Autonomia prozesu luze batean txertatzen da, luzea. Menpekotasunetik autonomiara doan bide luzea. Gizagarapena, autonomia lortzeko egin beharreko prozesu luze, neketsu eta inoiz burutu ezinaren historia bada, helduaren autonomia ezinezkoa da txikitako menpekotasunik gabe. Gizakumea harremanetarako programatuta dago. Ezinbestean programatuta ere, heldugabeko garuna izanik, bere gisa bizirauteko gauza ez denez, beste gizaki batzuen menpe bai dago erabat. Biologiak inposatutako heldugabetasun eta menpekotasun erradikalek, bera eta beste gizaki baten arteko harremanetara behartzen dute ezinbestean gizakumea. Eta giza harremanik gabe, haurrak, heriotza edo eromena ditu irtenbide bakarrak. Harremana ez da ez on eta ez txar. Ez da lantzea komeni den balio da aukera bat, biguinkeria, onkeria edo samurtasun bihozkada bat. Harremana bada eta kitxu. Eta harremanaren bitartekori nagusienak ezagutzen ditugu txikitan gorputza eta aurrerasiago ahoizkuntza eta idatzizkoa. Hastapenetako menpekotasun erradikal honetatik autonomiarako bidean lau etapa dira nagusiki jadanik klasikoa direnak. Lehenengoa lotura edo atxikimendua. Lehen urtean, gutxura bera. Bigarrena, lotura horretatik
nolabait urruntzen hastea, urrunketa, bereizketa edo banaketa ere esaten dena. Hirugarren etapa esango genduke banakotasuna edo indibiduazioa. Eta laugarrenik identitatea edo nortasuna. Honek ez dezuen, esan nahi hasieran autonomia jokabiderik ez dagoenik. Gero Mirtak ondo baino beto agertuko du, jaiotza ezkeoztik, umeak nola dituen bere kabuz sortutako joera autonomoak. Baina joera nagusia zari naiz, etapak nola bebait, zer nagusitzen dan etapa bakoitzean. Nadin lehenengoarekin, labur, lotura edo atxikimendua. Jaio eta gero autonomo izan baino lehen, baina bada gauza askotan autonomo. Heldugabetasunak eta menpekotasunak beste norbaitekin, gurasoekin gehienetan, gorputzezko eta emoziozko lotura berezi batera bultzatzen du aurra, atxikimendura. Jaiotzerako prest dago gizarreman afektibo eta gorputzezkoak izateko, eta menpekotasunak bideratutako lotura afektiboa zenbat eta estuago izan orduan, eta sendoagoak izango dira geroko identitatea eta autonomia. Haur txikiek ez ezik, nerabeek ere menpekotasunaren kudeaketa izango dute zereginik korapilatsuenetako bat. Atzo entzulerian tartean gehienak ikaslea ziren, gazteak eta adolescenteak, eta orduan halako erkaketa edo alderaketa bat egin nuen ume txikien eta gazten, nerabek dituzten erronken alderaketa bat, eta nahiko harriturik geratu ziren batzuk, benetan erronka oso antzerakoa ditugula, bai batzuk eta bai besteak, eta menpekotasuna, hain zuzen ere, seme alaba nerabea dituztenek badakizute honen berri. Lehen adin hauetan, helduoi dagokigu lotura afektiboen sendotasuna finkatzen laguntzea. Bigarren etapa, bereizketa edo urrunketa edo banaketa. Urrunketa distantzia fisikoari esaten diot, eta baita psikikoari. Bide edo prozesu honetan lotura malgutzea da hurrengo pausoa. Biskat txiklean antzera, biskat luzatu inberda. Bigarren urtearen hasieran, motrizitatearen heldutasuna lagunduela, umearen autonomiarako irrika eta gogoa nabarmena da. Helduengandik urruntzeko grina eta gozamena areagotzen zaizkiolarik. Ikustekoa da umen barre algarak, oinez hasi berritan gurasoengandik edo helduengandik poliki ies egiten hasten direnean eta euren plazerra. Dena den urrundu bezain pronto itzuli egiten da berriro bere helduleku afektiboengana prozesuaren gorabeherak eta atzera aurrerak nabarmen azalduaz. Distantzi fisikoa nahi psikikoa ondixamarrak lortu arren, ez du esan nahi behin betirakoa direnik, are gehiago, atzerako joerak ugaritu egin daitezke distantzia sendoagoak lortu aurretik. 2 urteko hainbat aurrek adibidez, ikasturte hasierako egokitze prozesua ondo kakotxartean gainditu arren, sarritan izaten dituzte urte osoan zehar, helduek askotan gaitzesten dituzten alamoduzko atzerako joera regresio batzuk. Atzera aurrera hauek, gaitzetsi eta zuzendu beharreko borondate falta, mimokeria edo mainak baino, barne prozesu psikikoen goraberak izan ohi dira ia beti. Normalak eta agian desiragarriak ere direnak. Aurraren baitan, hainbeste eta hainbeste joan etorri atzera aurrera eta zalantzaren iturri den urruntze bide honetan, banatze bide honetan, lagungarriak eta euskarriak topatuko ditu umeak. Bere baitan topatuko ditu, eta ingurunean ere bai, euskarri batzuk eta laguntzaile batzuk, hau da, urruntze bideotan lagunduko diotenak. Bere baitan, batez ere umearen gogoa. Hori izango da, laguntzaileik handiena gogoa. Eta gogo honek 3 eragile edo bide lagun izango ditu. Bere baitan hazten eta sendotzen ari den estena psikikoa, espazio mentala, non
pertsona garrantzitsuenen barne irudiek, Piagetek errepresentazioek, esate zuen moduan, errepresentazioak, Mirtak aipatuko dizue berriro ere, kanpoan representatuta dagoena, fisikoki, eta gero bi aldiz presente barnean, psikikoki, barne estenatokian. Barne irudi hauek gero eta protagonismoa handiago izango dute umearengan. Amarenak, aitarenak, andereñoarenak. Bigarren bide laguna motrizitate helduago bat. Bere autonomia bidean oso garrantzitsua izango dena, eskuen manipulazioa, oinez ibiltzea, esfinteren kontrola, hemendik aurrera mugimenduak bere kontrolpean dituela, kakotxartean. Ambivalentzia kudeatzen hasi beharko du. Eman, ez eman, joan, ez joan, jan, ez jan, txixa egin, ez egin, jantzi, ez jantzi, eseri, ez eseri, adi egon, ez egon, orain badu berak erraminta bat, emateko edo emateko bere motorizitate voluntarioa da, eta hortxe, ataka horretan, obedituko dut, ez dut, txixengo dut, ez dut, eta hori ataka horrek bere denbora behar du. Ez da borondate txar baten arazoa, ambivalentzi bat nola kudeatu dago hortartean. Hirugarrenik, hizkuntza ausente dagoena presente egiteko gaitasun harrigarria. Hiru gaitasun hauek izango dira zuzen ere euskarririk nagusienak urruntzeko orduan, eta ez urrunketen errepikapenak eta errepikapenak. Banatzeko garaian hitzez izendatutako barne irudi horiek dira barne ziurtasuna emango diotenak. Gogora adibidez, lehen eskolaratze prozesuak, non urrunketa on baten gakoa umearen ziurtasunean datza eta ez ohituran. Esan ohi da, laister ohituko da, ohitzen ari da pixkanaka. Ez degia ez dia ohitzen umeak. Gainditu egiten dute, ez dute gainditzen. Barnesten autokien adibiderik netzako unkigarrinetako bat, ze izan zan, behin 10-11 urteko haitiar ume bat, beltza baino begi argi-argia zituen, eta askotan gertatzen da bezala, Ipar Ameriketako emigrazioarekin, ama aurreratu egiten da, ume txikia bertan utziaz, eta handi 2 urtetara etortzen dira, 2 aldizko dolua sortuaz. Eta amakan utzi zuen, eta hemen konturatu zen ze gertatzen ari zenan, eta itxuraz ume hau osaba batekin geratu zen, eta jipoitu egite zuen tratu txarrak, iaia tortura bat zenura, goseak, gauza beldurgarriak, umeak nola kontatzen zituen, bera amonaren gana ies egiten zuen, amona jipoitze zuen gizon honek, bera jipoitze zuen, olio ipurdia hartzeko moduko kontakizuna zen, eta galdera bakarra bururatu zitzaidan, ume eta hori nola gainditzen da. Eta bere erantzuna 10-11 urte zituen, esan zen, nere amarekin pasatako momentu onak gogoratzen dituen. Ikusten dezue, barne estenaren, barne irudien garrantzia, barne irudien sendotasuna. Seguru, ama horrek, hautzaro ederra eman ziola, horrelako barne irudi ziurtasuna ematen zion, barne irudi sendo bat eskuratzeko. Hori, bere baitan topatzen dituen euskarriak ingurune aldetik, bere baitan topatutako euskarriez gain ingurukoek luzatutakoak ere eskura izango ditu. Onarpena, sustapena, poza, arrotasuna, gogobetetasuna, eta abentura naiz lorpen berrietarako baimena baino areago gonbitea. Txunkurrunera, jostailuen hotza, ederki jolasten da gure neska motza. Oinez hasi da eta, orain hause poza. Gerokua bai gero, orain hause poza. Gerokuak etorriko dira, baina orain pozezko mezua doa kantu honetan. Autonomia prozesuaren
Urruntze etapa honetan, barne estenako pertsonaien irudien sendotzeak denbora darama. Ez daukate zer ikusirik adibidez urtebeteko eta 3 urteko umeen barne irudien sendotasunak. Sendotasun gutxiko barne irudi edo errepresentazio haulek ingurukoen laguntza handiago eskatzen dute. Barne sendotasun handiek txikiagoa. Urtebeteko umeek adibidez, ingurune berezia oso gertukoa, oso banakakoa eta egokitua eskatzen dute, 3 urtekoek aldiz, bere barne irudiak askoz ere sendoagoak izaki ez hainbeste. Berriro diot, ez ohituagoak daudelako. Txikienek aulago, ingurukoengan bilatuko dute batez ere laguntza eta heldulekua. Helduagoek aldiz bere barne oroitzapenetan eta irudietan. Erantsi dezadan, 3 urterekin lortzen dela oro har, ziurtasuna bermatuko duen barne irudien sendotasun nahikoa. Beraz, bada denbora gauzak bere ritmoa joateko. Bestengandik bereizteko aukera paregabea eskaintzen die aurrei etapa honek. Izan ere, oraindik ere oso menpeko izanik eta norbere identitate propioren ez jakitun eta ez jabe, bere nortasuna frogatu ahal izateko, bere barne irudiez eta motrizitateaz gain, beste modu bikain eta eraginkor bat aurkitzen dute heldutasun psikikoaren eta biologikoaren eskutik, hitza. Ta hitz bat bereziki ez. Ezezkoa. Ahozkoa naiz mugimentuzkoa. Aro aberatsa eta oparoa bezain korapilatxua honako hause. Helduekin eta kideekin sortutako sesioak eta tentsioak direla medio, helduen borondateon, pazientzi eta konbentzimentu pedagogiko guztiak hankaz gora jartzeko modukoa. Batez ere errazioak begiratuta. Umeen autonomia grinaren lehen ageriko jokabideak nerabezaroan bezalaxe ezezkoaren eta kontra egitearen eskutik etortzen dira ia beti. Honek zer ikusi gutxi dauka autonomiaren ohiko definizioarekin, gauza bakarrik laguntzari gabe egiteko gaitasunarekin. Definizionek adiraz dezaken, baino askoz ere urra handiago eta sakonagoak dira autonomiarenak. Umeak eta nerabeak ezetz esaten edo kontra egiten hasten zaizkigunean, helduengandik bereizteko, urruntzeko, desmarkatzeko gogoaz eta grinaz ari zaizkigu, eta bere autonomiaren lehen pausoak ematearekin batera, bere nortasun osoa ari dira plazaratzen eta probatzen. Autonomiaren zelaian nortasun osoa bai dago jokoan, eta ez beronen aspektu partzial bat bakarrik. Ez bakarrik bere nortasuna frogatzen, baita helduaren irmotasuna ere frogatzen, irmotasuna batetik, baino baita ere helduaren baimena frogatzen, haundi izateko baimena frogatzen. Garai honetan, aurrek ez diotenean, ni neu esan nahi izaten dute nerabek bezalaxe. Ez dago autonomo bilakatzerik helduekin konfliktorik gabe, ez haurtzaroan eta ez nerabezaroan. Garai honetan ohikoa izaten da gurasoen artean beldurraren mamua, eta bere umeen erreakzioaren aurrean, bere autoritatearen ustezko zutabe sendoak dardar jartzerainoko ikarak jota, kontrako erreakzio bortitzak izaten dituzte batzuk. Beldurrak eragindako ahuleziaren eta agintekeriaren seinale, eta ingurukoek, profesionalak tartean batzuk, proiekzio hutsezko konplizitate kaltegarri batek bultzatuta txalotu egiten dituzte. Orain utzi ezkero gero zer? Katemotzean lotu beharko damutuko ezpagera, 2 urtekin. Mereziko luke benetan autonomiaren prozesuan hain garrantzitsua den aro honen kudeaketa nola egin mai gaineratzea eta horri buruz hausnarketa egitea. Izan ere umeen eta helduen interesak gutxitan dira garai honetan bezain kontrajarriak, nerabezaroa ahaztu gabe, eta teoriak teoria, asmoak asmoa eta egitarauak egitarau eguneroko jardunak gozotik askorik ez askotan. Hirugarrenik, banakotasuna edo indibiduazioa. Ikusten dugu,
helburu nagusia lehen hilabete urtean edo lotura hori sendotzea dela, gero poliki motrizitateak eta barne baliapide psikikoak laguntzarekin, hori lotura hori pixkat urruntzen edo malgutzen, eta behin banatuta gero individuazio ondo sendotu behar da, gero identitate bat edo eltorri dadin. 3 urteren bueltan sendotuko da banatzeko ahalmena edo banakotasuna. Sendotu. Ni izen ordea esaten astearekin batera. Bere burua besteengandik bereizten duenaren seinale garbia. Zu eta ni. Zurea eta nirea. Ni esaten hasteak ez dauka zer ikusirik, ez irakastearekin, ez ikastearekin, ez errepikapenekin, ez ohiturekin, ez asturekin. Proba intzazue, saia zaitezte umei erakusten, zu eta ni erabiltzen. Umea ez dakit, baina geu erotuko ginateke. Ez dauka zer ikusirik. Aurreko prozesu psikiko eta gorputzezko baten zorioneko ondorioa eta emaitza baino ez da. Ondo burututako lankidetzaren emaitza. Helduen eta umearen arteko lankidetzaren emaitza bat. Niaren barne sentimentua sendotzen duten bidelagunak oso ondo ezagutzen eta jorratzen dituzue zuen eguneroko jardun pedagogikoan. Bat bateko irudimen jolaserako gaitasuna. Espontaneoa, hau da, jola simbolikoa. Ez naiz aspertuko esaten jola simbolikoak duen bere biziko garrantzia. Batetik ahalmen eta gaitasun kognitiboak lantzeko ez dago modurik hobeagorik, eta bigarrenik horrek sortzen duen sozializazio beharra ikaragarria da. Edo zein, gero Mirtak horretik lasai nago bera 1000 ejemploa agertuko zizkizue, edo zein egur baten aurrean batentzako portabi bat izango da, beste batentzako plater bat bestentzako, eta elkarrekin ados jartzeko, ze lan behar da, zenbat urte pasako diran, baina horrek ekartzen du amore eman beharra, bestea entzun beharra, besteakin batera egin beharrak, sozializazio bide harrigarria da jola simbolikoa. Bigarrena, bat-bateko motrizitate askea zein bideratua. Agian askea gehiago, bideratua baino, biak, motrizitate espontaneoa, pikre lotzik eta askotan entzungo zenutena, eta baino bideratu ere bai, zergaitik ez. 3, bat-bateko grafismoarena, hau ere askea zein bideratua. Badakizute, nora ere bait, niarekin batera, borobila dela adirazlerik garrantzitsuenetako bat. Borobila bere kabuz egiten hasten direnean, ze bere kabuz hasten dira, horrek esan nahi du individuazioaren nolare baitiko simboloa gertatzen dela, hau da, umeak bere irudiaren orokortasun bat lortu izan balu bezala, barnean. Ez da konstienteki, baino sentitzen du bere individuazioa, bera ni naizela eta grafismoan ere ni hori ondo marraztua dagoela bestearen gandik bere izia. Lau, agresibitatea bideratzeko edo sozializatzeko gaitasuna eta ez kontrolatzeko. Agresibitatea lagundu egin bertzaile, sozializatzen edo bideratzen, beste umeek ez daukate zertan pahatu norberaren sumindurak eta sarreak, baina arazoa ez da kontrolatzea, modan dagoen konzeptua, kontrolatu hori, ez dakit zertarako kontrolatu behar diran gauzak egia da, norberaren mesedetarako bai, baina umeek ez dakite bere mesedetarako denik. Eta hau nerabeekin ere izugarria da, berak adirazten duten grina, asarre ateratzeko grina, askotan bere kaltetan. 5, laster suertatuko diren hirukotasun arazo eta sentipenei irtenbideak topatzeko gaitasuna. Batzuk esaten duguna, Edipoaren arazoa, hirukotasunean murgiltzea. Hasieran ia bat ziren ama eta umea, gero ja bereizten hasi dira, eta laster hirukotasunaren
sakonetan murgiltzen hasi beharko dira, ze badakizute horrez zer sortzen duen. Orain urte ni nitzela errege uste nuen, eta orain poliki deskubritzen dut, gauean nerekin baino besteekin oheratzean nahiago duela, eta ni baztertuta. Eta horrek umearentzako suposatzen duen zelo eta min guri barregure ematen digu, baina berantzako drama bada. Eta horretik beren ahalegin guztiak tartean sartzeko, berak ere bere lehengo postua berriro irabazteko. Eta honek sortzen du, hiruren artean jokatu beharrak, sortzen du halako egonezin bat. Eta 6, hizkuntzaren gaitasuna, hainbatetan aipatzen dena, eta benetan gogo eta sakon bat mereziko lukeena. Hizkuntza da, lehen bi eskolak eskaintzen dituen bi ardatz nagusien baliabide nagusia. Bat ikasketarako, garapen kognitiborako, eta bi komunikaziorako. Eta benetan merezi du umeek, zoritxarrez gaur egun ez dutena, umeek baliapide kalitatezkoa edukitzea, hizkuntza kalitatezko bat. Nere aita arotza zen, eta harengandik ikasi nuen baliabideak eta erremintak ondo egoteak zenbaterainoko balio duen. Bera, zepilatzen denbora asko hartzen zuen, eta zepilatzen baino askotan zepiloa zorrozten pasatzen zuen denbora. Bani genuen ulertzen beste zorrozte lana, zea konturatzen ditzen arte, txorrotxa espazioan zepiloa, materiala, zenbat lan gehiago egin, orduan da material gehiago ondatzen zela. Gaizki zepila dutako zeak, ez zuen zertarako balio, eta kognizioarekin ere berdin gertatzen da. Baliepide txarra baldin baduzkagu, zenbat lan gehiago, orduan eta lan txarra bateatzen da, eta orduan konfiantza galtzen da, ez dut balio. Eta hori etxeko lanekin, goiko mailetan gogo eta ikaragarria mereziko luke. Baliapide kognitiboak txarrak dituzten umeek zenbat lan egin arazten zaien alperrik. Azkenean, presiorik okerrena zein da, onena apurtzea izango litzateke etxeko lanak edo. Baina okerrena zea da, bere buruaren kontra jotzen hasten direla, hau da, ez dut balio, nien naiz gauza, ez dakit, eta hori da. Ohikoa izaten da baita ere garai honetan identitate sortu berriaren krisia, 2 urte eta erdiko krisialdea deriotzen autore batzuk, halako krisialdi bat gertatzen dela esaten dute. Ezaugarriak, batetik ezinegona eta astoramena, areagotingo lirateke, gutxi bazan. 3, suminkortasuna edo irritabilitatea eta beste umenganako agresibitatea sarritan, eta 4, esfinter kontrolaren atzerapena eta batzutan jantziek eranzterik nahi eza. Halako ezaugarri batzuk ikuiko lituzke, garai horretan sortuko litzateken halako krisialdia. Aditu askok dio, umea orain dela benetan, 3 urteren bueltan, sozializazioari eta ikasketa pedagogikoei aurre egiten hasteko gauza. Identitatea, 4. etapa. Ezberdina izatea, individuazioa, eta nor izana bada, zer izana bestea. Eta horixe da hurrengo pausua, gakoa eta erronka, lortutako niaren zakua betetzen hasi beharra. Bada bat egitea, gero bereiztea, banakotasuna eta individu ezberdina sentitzea, baina orain ni zer naiz. Ezberdina naiz, baina ni zer naiz. Zer izana, bizitzan zehar topatutako hainbat eta hainbat bidaide erakargarrirekin identifikatzeko gogoaren arrobitik osatzen da. Ditxosozko harremana beti tartean. Halako irakasleren izaera, aitaren sinadura, amaren errubrika, halako jokalariaren jaurtitzeko era, kantari ospetsu baten gerri eta aldaka mugimenduak, beste baten makillajea, identifikazio askoren ondorioa da identitatea. Originala izango da, bakarra norberea propioa. Norbaiti buruz nortasun handikoa dela esan oidenean, izaera propio duela adierazi nahi izaten dugu. Garbi marrastua eta irmoa. Urte askotako lanaren ostean, hainbat eta hainbat identifikaziotan oinarrituta,
nerabezaroan finkatzen den identitateaz ari gara azken batean. Baina, badakizue, arazo larri badaukagula, gure gizartearen identifikazio ereduak zeintzu diren ikusi besterik ez dago. Eta plazarik, identifikazio ereduen plazarik handiena telebista da. Eta borrokain, identifikazio ereduien kontra. Gran Hermano eta bestelakoak. Ez benetan, arazo larria da. Eta hor bai, nik uste dut eskolak baduela erakusteaz gain, identifikazio eredu erakargarriak bihurtzearen entrenatzaileak hor atzean dagoen erantzukizun handia dela uste dut, umei eta gazteei eredu baliagarriak eskaini berzaizkie. Hortik aurrera, nortasun eta identitate handikoek bere iritzi propioak izango dituzte. Gustu propioak, erabaki propioak, aukera propioak eta balio propioak. Hau da, autonomoak izango dira bere buruaren jabeak alegia. Kasurik honenetan ere ordea, autonomia horrek gorabehera eta atzera aurrera handiak izango ditu hil arte, prozesuak ez baitauka amaierarik. Lau etapoetan biretan zentratuko naiz orain, bigarrenean eta hirugarrenean. Banatze, amaren gandik edo bere erreferentziazko helduaren gandik banatze eta gero banakotze prozesuetan. 3 urteren bueltan, lehentxeago edo gerosiago, badakigu nolako umeak ditugun, motrizitate arloan aurreratuak bezain harmonikoak. Gustagarriak dira umeak mugitzen direnean. Beti aipatzen dut ume horiek harmonikoa diren sortzen duten plazer estetikoa, begiratze hutsak. Bai objektu fisikoekiko harremanetan, non egiteak duen batez ere garrantzia, motrizitatearek ondo egiteak, baina bai bere buruan zentratutako bakar jardueretan edo talde jardueretan. Talde, hori izango duen bezala kako txartean, zertaz ari naiz, kulunkak, txiribueltak, nahitako erorketa jauziak, non egiteaz gain sentitzeak duen garrantzirik handiena. Barne sentsazio toniko emozionalak bereziki. Ziburuak, ziburua da behatokirik ederrenetako bat. Umeak bere buruarekin nola sentitzen diren, beren artean nola hiltzen diren, eta batez ere helduekiko harremana nolakoa diren, bai gurasoekin, edo bai aitonamonekin, ze oso ezberdinak izaten dira, ziburutan ikusten diran, ziburutan eta errekreotan, goi mailakoetan ikusten egunaren momenturik interesgarrienak. Eta bakar jardun hauetan, umeak bere buruan zentratuta ibiltzen dira. Ikusi besterik ez dago batzutan, bere buruak jirak hasten diranean, batzutan besoak zabalik, erditxora biatuta, zeak deskubritzen dituzte, nola ez baita esan da, sensazio propiozeptiboak, hau da, gorputz barruko sensazioak izango horieteke, labirintikoak, txirristrak, jauziak, eta bar, txiribueltak, hau da, laberintoarekin, belarriko laberintoarekin, zer ikusia duten, feriak hor daukate, bere arrakastarik handiena, ekilibrioaren sensazio arkaiko horietan, eta niretzako adin honetan izugarrizko garrantzia dute jardun motrize hauek. Azken batean umeak bere bidaide den gorputza probatzen ari dira, eta bere bidaide lagungarria, adiskide den bidaide bat, bere nortasunaren, eta hau ulertzeko oberena berriro ere nerabezara jotea da, eta zenbat buru hauste nerabeen bere gorputzarekikoak. Gaur egun are gehiago, kanpoko presioak ikusita gero. Gorputza zea beharrean, lagun eta adiskide izan beharrean, batzutan etxai eta gorrotagarri bihurtzen da, nortasun osoa pitzatzeraino. Eta luzarora, nia nortasuna ahultzeraino. Eta oraintxe hasten da, lehen urtebetekin,
gorputz hori ferekatu izan bada, beserkatua, musukatua, ozkatua, usaindua izan bada, hor sortzen da, gorputza norberaren bidaide gozagarria delako, besteengandik datorren plazerraren bitartez. Aurrera xeago, ikusi dugun bezala, umea bere motrizitatearen jabe egiten danean, bere burua probatzen du. Ez efikazia edo keinuaren o gestoaren efikaziaren aldetik, baizik eta sensazioen aldetik, eta hor dago nik uste, gorputz irudia ez hainbeste gorputz eskema razionalagoa da, ezkerra, eskubi, gora, bera, ikuspegi geometrikoagoa dauka, hori baino sakonagokoa dela uste dut, gorputz irudi inkonstientea, sentimentuzkoa, nola sentitzen da norbera. Eta nik uste, aro hau, motrizidadeak izugarrizko garrantzia duela sentidu honetan, norberaren nortasunak, gorputzean ondo sustraitutakoa. Gorputza nortasunaren iturri sakona da, sakona, erroak luzea dituena. Esan bezala 3 urteren inguruan, ordura arteko prozesu psikiko konplexua laburbiltzeko hitz bat topatuko beharko bagenu, ni izen ordaina litzateke. Umeak ni izen ordaina inork erakutsi gabe erabiltzen hasten direnean, bide zati handi bat burutu izanaren seinale garbia izaten da. Era bateko bat izate eta menpekotasunetik banakotasunera doan bidea egin izanaren hain zuzen ere. Zu eta biok, ni dionak, ni eta zuren, nirearen eta zurearen arteko ezberdintasuna, distantzia, utxarteari da markatzen. Horrek suposatzen duen minarekin eta harrotasunarekin, biekin batera. Azteak biak sortzen ditu, mina eta harrotasuna edo poza. Gehienetan gogoa, harrotasuna eta poza gailentzen da, da, haundia izatearen poza, beste batzutan mina eta uzkurtu egiten dira. Zein nagusituko den hortxe gako erabakigarria aurraren garapenerako. Eta askotan umen uzkurdura batzuk ez dute zeikusirik ez temarekin, ez ezkoarekin, baizik eta haundi izatekoaren beldurrarekin edo zalantzarekin. Honez gero, niaren finkatzearekin batera, bi erdibitzeren aurrean gaude gizakumearen ibilbidean eta garapenean. Lehenengo erditzea edo erdibitzea fisikoa zen, jaiotza, aspaldikoa. Bigarrena oraintxe suertatu da, erditze psikikoa edo erdibitze psikikoa. Garai honetan, 2 urte terdi 3 urteren bueltan burutzen dena, banakotasunarekin batera ni eta besteak. Ez diezaiogun ni esateari alako balio fetitxista eman. Nik nortasun oso bat, portaera oso bat laburbiltzen du. Ez da esan nahi, orain nia landu behar denik, baizik hori laburtu egiten du, prozesua. Murgil gaitezen ur sakontxo hauetan. Ama umearen arteko lotura afektiboaren oinarrian dagoen erabateko menpekotasunetik, 2 urte terdi 3 urte inguruan burutuko den banakotasun arte, gogoan hartu behar diren erdibideko pauso batzuk daude. Lehenengoa, konpainian, hau da, ama umea, lotura, txikimendua, elkarren konpainian. Bigarrena, konpainian bakarrik. Eta 3. bakarrik. Winnicottek beti aipatu izan zuen, bakarrik egoteko gaitasuna esaldia, oso arrunta iruditu arren, guztiz erabakigarria zela gizakumearen osasun mentalaren bidean, hau da autonomiaren bidean. Esaldi hau idazten ari nintzela, burura etorri zitzaidan modu txundigarrian, hain modan dagoen esaldia eta praktika. Telebistako osasun mentalaren sasia ditu txerpolari moderno eta enparauei jarraiki. Joan pentsatzeko txokora. Espazio baztertzaile eta zigortzaile batean bakarrik egote hutsak pentsatzen eta autonomo izaten lagunduko balu bezala. Askaitezen, errepika ezagun berrio heldu batekin ondoan, biak elkarrekin harremanetan, konpainian.
ikaragarri maite dute, behar dute aurre gertutasun fisikoa, bersotan hartuak izatea, ukituak, ferekatuak, besarkatuak. Baina egoera hori bezain gogokoa edo gogokoa izaten dute, jada gorputzen urrunketa eta banaketa suposatzen duen beste honako egoera hau. Eta hau da garrantzizkoa baita ere, heldu baten ondoan bera bakarrik zerbaitetan. Adibidez, fisikoki aita edo amaren ondoan, ama zerbaitetan ari dela, beti ari dira zerbaitetan amak, batez ere, burua euskalotegin eta umea ondoan, inguruan distraituta. Biak ondoan, baina psikikoki bakoitza bere aldetik. Hirugarrenik, azkenik, amari gabe bakarrik lasai, bere kuartoan edo isilik, eta ama handik 10 minutura, larri, hau zertan ari da, hain isilik egoteko. Baina hor garbi dago, umea, bakarrik psikikoki dagoela. Ez duela bestearen presentzia behar. Lehenengotik hirugarrenera iristeko bigarren pausua ezinbestekoa da. Amaren ondoan edo helduaren ondoan bakarrik egoteko eta egiteko gaitasuna, baina nola lortu. Nik uste Pikler Lotziko ni buruz zer esan ikaragarri duela distantzien jokoari, ausentzia eta presentziaren jokoaren oso ondo lantzen duela. Nola ez den lortzen garbi dago, ikasiaz, entrenatuaz, errepikatuaz, ohitura edo aztura bihurtuaz. Zoritxarrez edo zorionez gauzak ez dira insinpleak. Jokoan dagoena zera da, umeak amaren ausentzia jasango badu, amaren presentzia barneratu beharra daukala. Hori da gakoa eta hori mekanismo psikikoa. Erreferentziazko helduaren ausentzia fisiko ematen denean, barneratutako irudiaren presentzia psikikoa baliatzea. Mekanismo afektiboa eta kognitiboa biak batera. Fisikoki bakarrik egoteko gauza izango bada, psikikoki bakarrik ez egoteko baliabideak lortu behar ditu aurrak. Bakarrik egoteko gauza izango bagara, bakarrik ez egoteko gauza izan behar dugu. Bakarrik egon ahal izateko, ezin da bakarrik egon, konpainia behar da. Baina norbere baitan tonpatutako konpainia ez dago beste aukerarik. Seguru, lasai, babestuta, bilduta azten diran aurrek, nahiko errez askatzen dute korapiloa. Amaren ausentzia fisikoa bere barne presentzia psikikoarekin konpensatzen dute. Izan ere, ama nahikoa presente egon bada eta egon denean fidagarria, konfiantzazkoa eta objektu ona izan bada, bere irudia barneratzerakoan, barne errepresentazioa, hau da, barne representazioa izandako momentu guztien bilduma bada, oroitzapena da, memoria da. Eta memoria itxatxi egiten da eta gorde egiten da. Objektu errealitatean ona izan bada, gero objektu fidagarria, konfiantzazkoa eta ona barneratuko du, banatzerakoan, urruntzerakoan, bere baitan eramango duena eta konpainia handia egingo diona. Irudika dezagun ume batek zer esan dezake bere barruan. Ara, nire ama ez dago, pena da, baina tira. Berarekin gogoratzen naiz, nire barruan daramat, eta banoak lasai, seguru eta konfiantza handiz mundua kuskuseatzera. Egia esan, eskola ere nahiko divertigarria da, gainera, eta beti amarekin ordea batzuetan aspergarri xamarra ere bada. Eta gainera eguardian etorriko dela esan dit, edo agian amona etorriko dela, eta amak egia esaten duenez beti, seguru etorriko dela norbait. Beraz, etorri bitartean ondo pasatzen saiatuko naiz andereñoarekin, lagunekin, izan ere andereñoa ez da ama bezalakoa, baina oso jatorra da, eta oso seguru sentitzen naiz bere ondoan. Eta gauza asko daki, amatxo baino gehiago, bueno, ez dakit. Hasieran ez nintzen fidatzen, baina orain bai oso jatorra da. Ikusten duzue bere ustezko hitzetan, joko hau nola erabiltzen duen, bere autonomi psikikoa lortu duen. Ama diodanean, amek betetzen dituzten funtzioz ari naiz batez ere. Garbitu, elikatu, bildu, lasaitu, jolastu, hitzegin, ferekatu, hitz batez, labur bilduta, zaintza funtzioaz. Hori da umeek barneratzen dutena,
ama bai, baina bere funtzioak ere bai. Zaintzen dituen ama ona da barneratzen dutena, eta amak zaindu bezala, beraiek ere bere burua zainduko dute pixkanaka. Hori da identifikazioa, maite duen pertsona maitagarri batekin bat egitea eta barneratzea. Zergaiti barneratu oso sinplea da, erakargarria eta maitagarria delako. Eta erakargarria denez, bera bezalakoa izan nahi dutelako, eta bera bezalakoa izateko, berarekin bat egitea baino modu eraginkorragorik ez dagoelako. Gure amonek hainbat eta hainbatetan errepikatzen zuten hitza, zaindu ume hori ondo ezik dago eta. Zaindu amonen ahotan banaezinak ziren bi esanaiekin noski, fisikoki eta psikikoki zaindu. Sarritan esaten denaren kontra, ba aldago haurtzaindegiak baino kontzeptu sakon, noble eta zehatzagorik. Haurrak zaintzen diran tokia. Guarderia hitzaren beldurrez eta auzolotsaz, haur gordetegia baztertu beharrean, haurtzaindegia hitza baztertu da, adin honetan zer ikusi gutxi duen eskola konzeptuari ateak zabalduz. Autonomiaz dihardugunean, gauzak norbera bakarrik egiteko ahalmena izan ohi dugu buruan, baina hori ez da nahikoa, egin bai, baina norbere mesedetan egin, ez kaltetan. Eta ume asko, badirudi, asko mohitzen direnak, badirudi oso autonomoa direla, gehiagizkoa denea, eta oie baino ahulagoak ez daude. Bestera batera esan da, autonomiaren oinarrian ama umearen arteko harreman luze eta egoki baten ondoren barneratutako gaitasuna dago. Nor bere burua zaintzeko eta mundura zabaltzeko gaitasuna alegia. Ama diodanean, amaz gain beste dozein helduaz ari naiz, aitaz, andereñoez, zaintzaileez. Honetan datza autonomiaren ezinbestekoa den oinarrizko prozesua eta ikasketan eta ez ikasketatan edo ohitura edo asturatan. Beste hauek ere bai, baina barne prozesu honetan oinarrituta eta txertatuta. Haurtzaindegiko edo eskolako edo dena delakoko profesionalen zeregina garbi legoke ikuspuntu honetatik, horrela pentsatzen eta sentitzen duten aurrei arrazoi dutela sentiaraztea. Gurasoengandik poliki-poliki urruntzen hasteak, hau da, autonomiaren gogoari kasu egiteak merezi duela sentiaraztea hain zuzen ere, sakoneko gozamena delako. Bai umeok arrazoi duzue, hemen ez da etxean bezala ni ez nahi zuen ama edo aita, baina apur bat bai, eta lehenik eta behin zuek zaintzen ahaleginduko naiz, seguru sentitu zaitezten. Eta gero seguru sentitzeaz gain, ondo pasarazten saiatuko naiz, laguntxoekin jolasten eta ipuina kontatzen, eta gian gauza batzuk ikasten ere bai. Bueno, ikasi ez, baina handixeagoak izango zaretenerako ikasteko gogoa pizten saiatuko naiz. Autonomia, bai, jardute hutsaren gozamena. Jardute ari naiz, orain azalduko dut, autonomia bidean gozamena ezinbestekoa dela. Ni ohituren eta asturen aldean nahiago ditut horrelako kontzeptuak, jardute hutsa. Bizitzaren bazter guztiak kuskuseatzen eta jakin minez ara eta ona ari direla, haur txikiek adierazten duten gozamena nabarmena izaten da ikusi nahi duanarentzat. Jardute hutsaren gozamenaz ari naiz, ez jasotako sarien gozamenaz. Ez dago zertan oso aditu izan, aurrek amaren absentzian eta bere presentzian zer esanik ez, bere baliabide propioa baliatuz, autonomiaz, bere kabuz jarduten dutenean bizi duten gozamenaz jabetzeko. Barneratutako lotura afektibo sendoen seinalea izaten da beti halako gozamenezko jokoera. Jakin minez, mugituaz, behin eta berriro saiatuaz, mundura zabalik, munduaren kuskusean. Aurrari eskaintzen zaion arreta eta ardura afektiboaren adierazle izaten da, aurrak bere buruarekin eta bere gorputzarekin duen harreman mota. Gurasoak berarekin nola, aurrak bere buruarekin hala.
Lehen aipatu barne objektu psikiko onaren ondorioa baino ez da haurrak bere buruarekin eta besteekin mantenduko duen harreman mota. Atsegina eta gozabidezkoa, eta noski hasarrezkoa. Labur esan da, haur batek bere pertzepzio motrizitate eta kognizio jarduerarekin biziko duen gozamena, helduek bere jarduera horiei eskaini dieten arretaren neurrikoa izango da. Arreta diot eta ez estimulazioa. Lehen jarduera autonomoa, era autonomoan gozatzeko gaitasuna dela esango nuke, eta ez jarduteko gaitasuna bera. Osagarri afektiboa, kognitiboa eta motorra batera badoaz ere, gozamena da jardunaren bultzatzaile nagusia eta ez helduaren alde bakarreko estimulazioa edo hiperestimulazioa. Haurrek ingurukoekin izandako harremanen arabera, barruan sortutako objektu psikiko honean oinarrituta, bere burua eta gorputza baliatzen dituzte ohiko pertsonak fisikoki ez daudenean, sakon-sakoneko gozatua biziaz. Autonomiaren lehen bizipenak oso goiz ematen direnaren seinale. Eta alderantziz, haurrek bere bakar jardunean zenbat eta gehiago gozatu, orduan eta errazagoak eta joriagoak bere harremanak ere. Haurrak ez dira taldean murgiltze hutsarekin sozializatzen. Bere garaian behar bezalako eta behar beste harreman individual kalitatezkoek bihurtzen dute haurra autonomoa eta irekia. Gerora bai, gerora autonomia eta sozializazioa gauzatzeko aukerak eskaini beharko zaizkio, bere gogoko dituen autonomia eta harremanak gozatu alizateko. Bide batez esan dezadan, umeak lehen aldiz eskolaratzen direnean, eskolaratu edo utzendegiratu, gakoa ez dagoela banatzen ikastean edo banatzen oitzean, amaren ausentziak sortzen duen hutsune afektiboa beste norbaitek betetzean baizik. Esan dezadan baitere, halako egoeratan negar eta negar diharduten umeak ez direla azkenerako oitzen. Esan oiden bezala, onenean sasi egokitu eta txarrenean makurtu, etxi eta men egiten dutela. Mirtak azalduko izue, behar bada ez dakit, atzo egin zuen, halako sasi heldutasunak. Sasikoa direnak, sasi self edo esaten diotena, berak esplikatuko izuen. Helduek orduan zer? Helduaren begirada testigantza. Narzisismoa eta autoestimua. Jardute hutsaren gozamenak aurraren baitan sortutako ziurtasunari eta konfiantzari helduen begirada eta testigantza eransten badizkigu, ara narzisismoaren edo autoestimuaren giltza nagusiak gure eskuartean. Jardute hutsaren gozamena, gehi helduaren testigantza begirada. Eskailera bateko armailtxo batek suposatzen duen jauzi harrigarria, berak bakarrik egiteak bere biziko gozamena sortarazten badio haur txikiari, zer esanik ez, halako azaina, gogoko duen heldu baten begiradapean egin ezkero. Hori bai, helduaren kaltetarako, izan ere presaka bada, azkenean haserre seguru, enegarren aldiz errepikatu nahi izango duelako altura beldurgarri bera edo handiagoa. Baina xehetasun txiki bat, ume azainagile latosoa maite dutenen testigantza begiradek sekretu intimo baten jabe izaten dira ia beti, barne harrotasun eta poza intimoarena, bere begiradaren distira ia sumaezinak islatzen duena. Zeren poza eta harrotasuna aurri izateari uzten ari zaionaren penaz haratago, bere umea osasuntsu eta pozik hazten ari denarena. Eta begiradaren distira horrek sustatzen du eta areagotzen umeak berak berezkoa duen haundi izateko gogoa, autonomo izateko gogoa eta irrika. Ez dago ume autonomiarik helduen pozezko eta harrotasunezko testigantza sustatzailerik gabe. Zer da norberen autoestimua besten harrotasuna eta poza baino? Umearen gogo eremua haundia izateko gogoa
lehor eta antzu badago, bere gogoz kontra behin eta berriro jardunezkero helburuen inposaketa eta presioa izango dira nagusi bi ondoriorekin. Txintxotasunez mozorrotutako otzantasuna, sumisioa, gogorik ez dagoenean, Azkenean agian obeditu ingo du, baino sumisio bat adieraz dezake, eta bi, kontra egiteko gehiegizko joera. Eta batek daki zein dan okerragoa. Latosoagoa bai, baina okerragoa ez dakit. Aldiz, helduek aurraren gogoa kontuan hartzen dutenean, mesedegarriak izateaz gainera, beharrezkoak ere izaten dira tirakada eta bultzakada batzuk aldez aurretik erabakitako helburu pedagogikoak bete daitezen. Halakoetan, porrustada eta protesta, umeek bete egiten dituzte azkenean exigentzi horiek, bere buruarekiko konfiantza eta ziurtasuna areagotuz. Aitzitik, bere gogoaren baitan itsatsi gabe agindutako hainbat astura eta eginkizun, agian bete bai, baina barneratu eta bereganatu ordez, nolabaiteko gorpuzki arrotz toksiko batzuen modura sasi barneratu eta gorde beharrean ahaldutenean barrutik erauzteko eta ahazteko joera izango dute. Hainbeste lan eta esfortzu alferrikakoak bihurtuaz. Eskola porrot deritzon kasu asko eta askoren atzean zenbat horrelako. Ez daukat denborarik, baina bai. Umearen autonomia eza, helduaren asarreta kezkaren piztaile. Helduengan asarre handia pizten dute umeen autonomiarik gabeko jokabidek. Aizu, zuk hartu, zu joan bila, Eta gehienetan ez zaigu arrazorik falta. Aipatuenak honako arrazoipenak izaten dira. Lehendik gauza dela demostratu badu, zergatik ez orain. Aitzaki hauari, bada garaia hainbat gauza bakarrik egiten hasteko. Besteak ere gauza dira hori bera egiteko. Atzean geratuko zera. Eta esperotakoa bete ezean, ona helduek sarrien aipatzen ditugun zioak eta zergetiak. Borondate falta, nahita ez egitea, mania sartu zaio, alperkeria, kasketa eta astindu beharreko atzerapena. Edo zein dela ere ustezko zioa, ia beti egozten zaio umeari bere portaeraren erantzukizuna, aukeran okerreko erabakia hartu izanarena. Jokoan zer, helduaren autoritatea, ondorioa garbia eta logikoa, agindua, presioa eta agian zigorra. Analisi eta jokabide zuzen askotan helduarena, baina okerra bestetan, izan ere jokabiderik helduenaren edo autonomoenaren aukera ez bai da umearen eskutan egoten uste baino gehiagotan. Umearen eskutan ez dagoela zer delata, laburbilduz ona irizpide bakan batzuk autonomia eza adierazten duten portaera batzuk ulertze bidean. Unean uneko portaera edo jarrera bati baino joerari erreparatzea konbeni da. Ia jarrera hori, ia joera hori errepiketzen den ala ez. Ohikoak badira joera hauek eta jarrera hauek bi estena nagusi eskutatzen dituzte sarritan, bat kontrako jarrera aktiboa, ohikoa, sistematikoa, sarrezkoa, morruzkoa, tematia. Baina nahita, ume batek zer edo zer egiteko gauza izanik, behin eta berriro kontrako egiten badu edo espadu egiten, arazoren bat badago. Bigarren estena jarrera pasiboa edo depresiboa. Halakoetan, kontrako joera nabarmena baino, geldotasuna izaten da nagusi, odol falta edo erabateko pasibotasuna edo espresio falta. Halakoetan, depresio kasu kezkagarriren baten aurrean egon gaitezkenaren zalantza ipini behar izaten da mahai gainean. Izan ere, hazteko, haundia izateko, autonomo izateko gogoa eta bulkada, hau da, garapen normal baten ohiko joera garbiak azaltzen ez direnean, borondate falta baten aurrean baino, depresio egoera baten aurrean egon gaitezke eta halakoetan presioek eta tentsioek
joera pasibo eta depresioa gutxitu beharrean areagotu egiten dituzte. Halako kasuetan, zaintza lanak du nabarmen lehentasuna hezkuntzarena baino. Korrika eta presaka, alduen ambivalentzia. Haurrak autonomo lehen bilaka zen gizarteak presa du. Antzeko zerbait suerta daiteke eskola eta haurtzaindegietan ere. Haur kopurua dela, eta hola pasadizuan esaten dut, baina ikaragarrizko baldintza da, errazioak gauza asko balditzen dituzte. Baldintza eskasa direla, beste helburu batzu bete behar direla. Azkenean aurren autonomia urtetako prozesu luze baten emaitza ordez, orainak eskatzen duen lana bete ala izateko baldintza bihurtzen da. Hau da, helburuan ipini ordez, hasierako baldintza behar izaten da autonomia. Autonomia behar dute izan, hasieratik, hainbat gauza egiteko. Ondorio ezaguna da, presak, presioak eta tensioak, helduen egon ezina, zuritze aldera, asturen eta ohituren diskurtsoak zelofanez bilduko dituenak. Ez dut uste realitateak inposatutako mugak eta ezinak ala moduzko diskurso sasi pedagogiko batez zuritu behar direnik, balio eta helburu ederren itxura emanaz. Helduon onura dena ez dauka zertan aurren onura izan. Autonomia batzutan balio eder baino errealitateak inposatutako baldintza bada umeentzako. Aurraren eskubideak bada umearenak, eta aurraren aurri izatekoa beste bat ordea. Sarritan, teoria sasi pedagogiako batzuk zapuzten dutena. Haurtzaroa etorkizunak baituta. Etorkizunak ez gerokoaren beldurrak, eta hezkuntzan beldurra itxumutil baino itxu izutua. Aur eskolak, eskola aurreak, eta aurre eskolak. Hainbesterainoko eskoela joera hau, ikuspegi honen adierazle garbia denaren susmoa dut. Eskola beti erreferente. Baina eskolak zer esan gutxi duelako nago adin hauetan, bai behintzat gaur egunean ezagutzen dugun moduan salbuespenak salbuespen. Geroko eskola garaiak ondo prestatuko badira, adin hauetan profesionalek bere umeekin lanean gozatu ahal izateko leku eta baldintza egokiak behar dira. Eskola kutsu gutxiko haurtzaindegi kalitatezkoak hain zuzen ere. Konklusio gisa, bi mutur hauen erdian, menpekotasuna eta autonomia, beti erdian harremana, beste menpe, bestengandik autonomo, edozein mutur aipatzen dugula ere, besteak beti tartean. Gurasoak izan ohi dira gure kulturan beste berezi horiek, harremankide berezi horiek, baina gure kulturan aldaketa handiak sortatu dira. Orain guraso asko eta askok bere aurrak beste batzuen eskutan uztea erabakitzen dute kakotxartean, eta orain eta horien artean zuenetan profesionalon eskutan. Guraso ez gain profesionalok harremankide berezi eta harremanaren protagonista privilegiatu bihurtu zarete, nahi duzuela edo ez duzuela, erantzukizun handia zeureganatzen duzuela. Gizakumearekin duzuen harremankidetasun berezionek bihurtzen zaituzte aurren garapenaren protagonista garrantzitsu eta berezi. Aurren menpekotasun autonomiaren prozesuan ezinbesteko protagonismoa duzue eta zuei dagokizue prozesu honen kudeak eta gogora beratsua lehen urtetan. Kudeak eta lan honek harremanaren artisau bihurtzen zaituzte batez ere. Eta artisautza lana ez da, ez adiestramentu errepikakor lana, ez irakauskuntza lana eta ez artista lana. Artisaua ez da artistaren mailakoa, baina artisauak materialarekin, egurrarekin, harriarekin, zapiarekin, irudiarekin, egiten duen lana maite du, aztertu egiten du materiala, begiratu eta hitz egiten dio, ferekatu egiten du, usaindu, zaindu, galdetu eta entzun egiten dio. Eta bere ezaugarria kontuan hartuta sorkidetza lanari ekiten dio. Batzuetan aurrera, bestetan atzera, uste baino gehiagotan ondo, uste baino gutxiagotan gaizki, tarteka asarre, noizbenka etxita, gehienetan barne gozamenak unkituta,
azkenean bere lanaren ederraz arro, bere emaitzari agur esan beharraren penaz, gertuenekoekin partekatutako arrotasunaz, gozo eta soseguz. Ni zuen lana irudikatzen ari nintzen. Haur txikien gizaki preziatu eta aulenen harremankide zaituztegu, harreman delikatuenen artisau, menpekotasunetik autonomiara doan prozesuan bidaide eta godaide. Zuen lanaren benetako garrantziaz eta erantzukizunaz jabetuko bagina, asko hobeto zainduko zintuzketegu. Askoz ere begirune eta errespetu handiago erakutsiko genizueke. Besteon zaintza ezean, zeuen buruak zainduko aldituzue, zaintzeko modurik baliotsuena formazioa dela jakinik profesionalki ari naiz. Zer daba formazioa? Norberak baino gehiago dakitenek edo lankideek luzatutakoa on hartu, menpekotasuna on hartu, mailegatu, baitaratu, aragitu, norberegin, eta beste pixka batean bidean behintzat bakarrik jarraitzea baino, autonomia, hurrengo eskua topatu arte. Hori bai, mailegua bai, baina zorrik ez. Nortasun handikoa denak, autonomoa denak, mailegua onartzen du, eta esker honekoa da beti, baina ez da zordun. Umeak ez dira inoz gu helduon zordun, baina besteongandik jasotako mailegua zenbat eta gehiago onartu, orduan eta autonomoak izango dira. Menpekotasuna onartu beharra dago autonomoa izateko, bestela autonomo baino, handi uste, oro jakin ergel eta alguztidun arroputz bihurtzeko arriskua dago. Horratz benetako pertsona autonomoa, bestei esker ere lortutako identitate edo nortasun propioa duena, definizioak dioen bezala iritzi propioa duena, eta kainaberaren antzera, irmoa bezain malgua dena, gerria duena. Bokatzera, bi esaldi. Autonomia jokabideak garapen edo barne prozesu psikiko sakon, luze eta ikustezin baten adierazpena dira, jokabideak. Baina barruan dagoen barne prozesu hau, gurasoek eta profesionalek lagundutako barne prozesu batek eragindakoak. Segurenik fruituak beste batzuk jasoko dituzte. Onats desio bat, ala amets bat, ala lana ongi egin ostean esperotako emaitza akaso, gure umeak individualki nortasun handikoak eta sozialki herritar eskuzabal, solidario eta sortzaileak bilakatzea. Zalantzak zalantza eta beldurrak beldur, zilegi bekigu gurasoen eta zuen lanari esker gure umeen etorkizunarekin amets egitea. Hurrengo belaunaldiari dagokion amets eder horretan, helduok partaide garrantzitsuak izango algera. Eskerrik asko.